Lekitxoko nazioarteko kale artien jaialdizak milaka ikusle batu ditu asteburuan. Beitia eraikinean euan, zine proiektoria ikusgarri aretuan ipiniko da. Udan zihar, Lekitxo eta bere historia ezagutzeko bizitza gidatuak antolatzen ditu turismo buleguak. Asteburu honetan, bandien kontzertua, euskal eskontzia, hartzabal azokia eta urpekaritza txapelketi eukiko doguz. Astebururako bero handia eta giro eguzkitsua. Hiru egunetan zihar 14 ikuskizun proposatu ebasan asteburuan kalekak. Lekitxoko nazioarteko kale artien jaialdizen berpizkundia izango zala aurreratzen genuan eta holan izan da. Indar handizagaz etorri da jaialdiza bere 32. edizio honetan. Guztira 21.000 ikuslek baino gehiagok gozatu eben jaialdiko ikuskizunakin, eta dudabarik publiko gehien erakarri ebana, Lekitxoko diabruak taldien 10 urtez 11 sugar pirotekniza ikuskizuna izan zan. Plazia eta Aldezarreko kaliak jentez gainezka egon zirian, Lekitxoko konpainizen zu eta argi kalegiria ikusteko. Gainera, disiplina ezberdinetako beste hainbat ikuskizun neuki gendu zan. Egitarau paregabia aurkeztu da, eta publikuen harreria be bikaina izan da. Altxorrasko daukoz gordeta Lekitxok. Bere kalietan garrantzi handia dauken objektuak topa aldoguz, eta altxorroren artian ziniagaz lotura handia daukon bat be topa aldogu. Oindala urte batzuk arte, Beitia zinia izan zan eraikinean, hainbat hamarkada eukazan zine proiektoria egonda gordeta, eta bere balizua kontuan hartuta, ikusgai egongo dan lekura erutia erabaki da. Lekitxok betitxik euki dau ziniagaz lotura handiza, eta horren erakusgarri dira Euskal Zine Bilera jaialdiza edota zinemasaliak elkartien bidez antolatzen dirazen proiektzioak. Danak dauke erakusleio bardina, ikusgarri zine aretua. Eta bertan kokatuko da, amendik aurrera, proiektore hori bebai, zine sale guztizen biztara egon daizen. Uda ederra daukagu aurretik, eta Lekitxok kultura, aiziza, zein kirolaz gozatzeko aukera paregabiak eskaintzen ditu.
Horren artean, geure herria hobeto ezagutzeko turismo buleguak eskaintzen da bezen proposamenak be badagoz. Kostaldia eta itxasontziak gustoko badozuz, Santa Katarina itxasargizen interpretazio zentrua bisitatzia gomendatzen dugu. Bizitzak eguaztenetik Domekara bitxartian antolatzen dira eta aurretik erreserbatzia gomendatzen da. Lekitxoko alde zaharreko kaliak eta bere historia ezagutzeko hiriguneko bizitzan parte hartzeko izena emotia besterik ez daukazu. Era berian, Santa Maria Basilikien barrualdia eta bere barruan gordeten da bezen altxorrak be ikusi halko dira udan zihar. Eta azkanik, udako zapatu, domeka eta jai egunetan Marierrota eta bere barruko biodibertsitatien interpretazio zentrua ezagutzeko aukeria eukiko dozue. Informazio guztiza, lekeitioturismo.eus orrialdian topako dozue. Animatu eta ezagutu Lekitxo. Uda honetan ez dago gelditzerik. Lekitxok egitarau zabala proposatzen dago astero eta oinguan be ez da gitxiagorako izango. Bizar bertan, uztailak 15, Lekitxo musika bandien 16. plazakua kontzertua antolatuko da. Irrati bista izenpian ikuskizun berezia eskainiko gaitxue gabeko 11 aurrera plazan. Zapatu goizian, urpeko taldien Euskadiko urpekaritza argazki txapelketia ingo da abadien boian. Eta arratzaldian, Lekitxoko euskal eskontzien antzezpena ikusteko paradia izango da, arratzaldeko 7 aurrera, batzok itxikasi eta herriko kalietan ziar. Eta amaitzeko, Domekan, Artzabal ardizautza azoki eingo da goizeko 11 iluntzeko 9 bitxartian. ¿Qué estabais haciendo? Durmiendo. ¿Uno encima del otro? Si os gusta dormir así, poned literas como nosotros. Padre no hay más que uno 3. Gabonak gerturatzen ari dira, eta umeek aitaren bildumako jaiotzaren irudi bat apurtzen dute istripuz, eta berdin bat lortzen saiatu behar dute. Arazoa da bildumagile pieza paregabea dela. Sarak, alaba, zarrenak, harreman utzi du mutilarekin, eta mutila neska laguna berreskuratzen saiatuko da aitaginarrebaren laguntzarekin. No sé qué sería de los padres sin los abuelos. Papá dice que el abuelo y tú sois como la mula y el buey, pero no sé cuál es cuál. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Gaur, temperatura gitxi aldatu da eta beruak jarraipen euki dau. Eguerditxik aurrera, brisia ibili da eta maksimuak 20 gradu ingurukuak izan dira. Bizar, temperaturiak apur bat gora ingo dau eta maksimuetan 30 graduak pasako dira. Eguna oso eguzkitsua izango da eta arratzaldian iparraixia ibiliko da. Zapatuan, temperaturia apur bat igoko da, maksimuak 32-35 gradu ingurukuak izango dira, eta barnealdian 38-40 gradura hurbilduko dira. Eguna barriro be oso eguzkitsua izango da. Eguerditxik aurrera, haiziak iparraldera ingo dau. Domekan, oraindik bero gehiago espero dugu. Temperatura maksimuak 35 graduko mugia gainditzu aldabe eta giro eguzkitsua eukiko dugu. Arratzalderako iparraldeko haizia nagusitzuko da. Hurrengo astia, barriro, bero handizagaz eta giro eguzkitsuagaz hasiko dugu, baina martitzenerako haizia iparraldetik finkatu eta temperaturak asko epelduko dira. Inigo Kaltzakorten konpainizako elitxako argazki ederronagaz agurtzen gara. Kontuz beruagaz, asteburuaz gozatu eta hurrengo asterarte.